Zufia, Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea eta Euskal Herriko Mundu Martxako kidea ere bai. Zurekin Euskal Herriaz hitz egingo dugu eta hiru ardatzak landuko ditugu baita ere, territorioa, gorputzak eta burujabetza. Orduan hasteko, zuk edo zuek territorioa nola ulertzen duzu edo nola azalduko zenukete? Guk ez dugu egiten territorioaren inguruko ulerkera klasikoa, hau da, muga eta egitura administratibo zehatz batzu eta haratago ulertzen dugu, gehiago lotuta gure harreman eta bizitzak garatzeko ingurune hurbilenarekin, ez? Eta zentzu horretan gure gorputzak, gure bizitzak eta gure lurraldea guztiz konektatuta dagoela ulertzen dugu. Ez da esentzia bat guretzako, territorioa, baizik eta egunero ere eraikitzen ari garen zerbait, baina lotzen gaitu gure ondare linguistikoarekin, gure ondare kulturalarekin, gure historiarekin, eta importantea iruditzen zaigu ere globalizazioaren eta homogenizazio kulturalaren garaian gure ibilbide propio eta genealogia eta ezaugarri horiek berreskuratzea edo kontuan hartzea. Eta territorioaz ari garenean ere guretzat oso importantea da herritartasunaz hitz egitea. Hau da, nor da herritarra, territorio hontan. Eta jendarte kapitalista hontan herritartasuna edo eskubide sozialak oso lotuta daude lan merkatu arautuarekin edo familia nuklearrarekin. Osea, bi aukera horiek daude. Eta ez baldin bazara produktiboa edo ez baduzu produzitzen lan merkatuan, hainbat eskubide ez dituzu, ez? Eta horri lotzen zaio atzerritartasun legea, bereizkeria patriarkalak eta nolabait herritartasunaren kanpoaldera bidaltzen duten hainbat eta hainbat muga, ez? Eta gure ustez herritartasuna beste balio batzuen gainean eraiki behar da, erdigunean jartzen edo oinarrian jartzen pertsonen arteko lotura komunitarioak, pertsonen arteko zaintzak, eta hortaz ere hitz egin behar dugu territorioaz ari garenean. Eta baita ere bizitza duinetaz, ez? Guk territorio hontan ez dugulako nahi edozein bizitza, nahi dugu bizitza duinak garatzea eta sostengatzea. Eta hori geroz eta zailagoa da, gaur egungo kontestuan, markatuta dagolako ajuste plan neoliberalengatik, migrazio politika hiltzaileengatik, fronterak ixten ari dira, nekropolitikak, feminizidio masiboak, horregatik gure ustez ere feminismoak hainbat posizio politiko hartu behar ditu, eta gaur egun borroka feminista izan behar da ere territorioan burujabetzak eraikitzearen aldeko borroka bat, izan behar da neoliberalismoaren aurkako borroka bat, eta hortan kokatzen ari gara guk ere feminismoa Euskal Herrian. Gorputzei dagokienez, sistema honen baitan nola zeharkatzen gaituzte kolonialismoak eta patriarkatuak? Gorputzari dagokionean guk esaten dugu gure lehenengo territorioa, eta lehenengo galderarekin lotuta gure gorputza bera dela, eta zentzu horretan badakigu ezinezkoa dela herri aske bat eraikitzea, ez baldin baditugu gorputz eta pertsona askeak, orduan, guretzat ere borroka hor hasten da. Eta gainera, zapalkuntza sistemak ez dira airean gertatzen, gure gorputzetan gertatzen dira, gorputzaren kontrolerako politika zehatzen bitartez,
Eta orduan, sistema guk daramagu gainean, edo barruan, eta hortik egin behar dugu bide guztia. Eta horren aurrean, adibidez mundu martxatik gorputzak eta sexualitateak eta aniztasunaren lan hildo guztia garatzen ari gara, araua betetzen ez duten identitate, gorputz, horiek guztiak azaleratzeko, boteretzeko, ezberdinon artean ere ezagutu, aitortu eta elkarrekin lan egin alizateko. Bilgune feministan, adibidez, gorputzarekin lotutako beste lan hildo bat daukagu dela osatzearena, osatze feministarena, dela nolabait zapalkuntza eta violentzia sistemek gure gorputzetan uzten dituzten zauri guzti horiek politizatzeko ahalegin bat, eta zentzu horretan militantziatik ere eta eragile politikoetatik ere sendatze bideak eta urrats kolektiboak ematearen aldeko apustua, ez? Eta, uste dugu ere importantea dela gorputzaz hitz egiten dugunean. Eta zure galdera zen nola uztartzen da kolonialismoa eta patriarkatua. Eta, guk hor batez ere galderak ditugu, erantzunak baino, bai ikusten dugun askotan kolonialismoaz hitz egiterakoan egin dela Europaren inguruko kontakizun bat eta bakarra, ez? Eta Europan garatu den modernitate proiektuan inguruko ikuspegi homogeneoa. Baina, guk badakigu Europa proiektu moduan garatzeko, eta beraz, kapitalismoa garatzeko kolonialismoa izan zela abiapuntu, baina kolonialismoa hemen bertan hasten dela, ez? Hemen bertan hasten dela emakumeen gorputzen kontrolaren bitartez, emakumeen hilketa eta sarraski edo, sorgin eiza deiturikoaren bitartez, eta hori gertatu zen emakumeak eta femininoa zen guztia deshumanizatuz eta desvalorizatuz. Gertatu zen ere emakumeak askotan sostengatzen zituzten lotura komunitario horiek suntsitzen, gertatu zen hainbat eta hainbat herri asimilatzen Europan bertan, ez? Orduan, horren inguruko memoria eta historia berreskuratu behar dugu, eta berridatzi behar dugu nolabait, ez? Guk bai herri honen historia, baina baita ere herri hontako emakumeen historia jaso behar dugu eta ikuspegi feminista batetik kontatzeko ardura daukagu, eta ez da erosoa izango. Guk gaudelako leku edo esan da ez leku batean non izan garen kolonizatu eta izan garen kolonizatzaile. Orduan, horren inguruko errelatoa ere osatu beharko dugu ez biktimismotik eta ez ere errutik, baizik eta arduratik, gaur egun ere kolonialismo hori guztia aktibo dagolako, hemen bertan eta hemendik kanpo, ez? Orduan, hori da guk ikusten dugun erronka aurrera begira. Eta bukatzeko Amaia, nola ulertzen duzue herrien eta pertsonen burujabetza? Guk burujabetza lotzen dugu harreman eredu kapitalistan eraldaketa sakon batekin, ulertuta harreman eredu kapitalista horiek izatez heteropatriarkalak ere badirela, eta askatasun esparruak berreskuratzeko prozesu bat bezala. Eta, esan dudana, ez? Prozesu bat da. Ez da egoera ideal estatiko bat, ez da gauetik egunera lortuko den, ez? Maiuskulaz idazten den iraultza edo aldaketa bat, baizik eta, eguneroko bizitzan dauden gauza konkretuetatik eraikitzen joango garen prozesu bat, ez? Eta zentzu horretan logika ez da horren beste gobernatzearen logika edo garaipenaren logika, baizik eta bizitzaren esparru ezberdinei zentzu politikoa ematearen logika, ez? Eta bizitzaren eremu guztiak
erresistentzia eta gerrilla eremu bihurtzearen logika. Hor kokatuko genuke. Eta burujabetza izan beharko da, izango bada, eztabaida sozialean eta ezberdinen arteko ere akordioetan oinarritutako bide bat, ez? Eta guk norabide bikoitza ematen diogu alde batetik gorputzen jabetzatik eraikiko dugu, eta hor sartzen dugu bakoitzak bere buruarekin daukan harremana, bere harreman sexuafektibo, gure harreman sexuafektiboetan ematen diren prozesuak, gure elikadurari lotuta ematen diren elementu guztiak, eta gorputzaren burujabetza horretatik eta komunitarioki ere boteretzetik nolabait herrian burujabetzara igaroko garen bide moduan, ez, ulertzen dugu. Beraz, burujabetza prozesua prozesu individuala da eta prozesu kolektiboa da, individuala gure gorputz eta bizitzetatik abiatzen delako, eta kolektiboa denon artean eta herri moduan eman behar dugun urratsa delako, ez? Eta ez dio bakarrik lurraldetasunari erreparatzen, baino lurraldean sustraitzen da, ez? Eta gero importantea izango litzateke ere eztabaidatzea burujabetza zertarako behar dugu. Eta hor, gauza batzuk atera dira, ez? Baino herritar guztientzako bizitza duinak nola bermatuko ditugu. Eta horri lotuta zenolako lan harreman izango ditugu, zer produzituko dugu, nola produzituko dugu, nola banatuko dugu aberastasuna. Horren inguruko erabakiak geroz eta urrunago hartzen dira gugandik, eta iruditzen zaigu importantea erabakitzeko gaitasun hori berreskuratzea, ez? Eta berreskuratzea hildo guztietan, esan duguna, ez? Elikadura, zer elikatzen gaitu eta non ari dira elikagai horiek produzitzen, ze harreman daukagu erakundeekin, ez? Ze parte hartze politiko eredu nagusitzen da gaur egun, eta egitura komunekin, ondare komunarekin ere nola harremantzen gara, herritar moduan. Azkenean, burujabetza zertarako, esan dugun hasieran, ez? Askatasun esparruak eta erabakitze esparruak berreskuratzeko, bizitza antolaketa sozialaren erdigunean jartzeko eta hori eutsi edo bermatuko duten instituzio sozioekonomikoak eraikitzen joateko, eta herritarron zoriontasuna eta poza ere nolabait erdigunean jarri ahal izateko. Honekin emango dugu bukaera elkarrizketa honi, eskerrik asko gurean izateagatik, Amaia. Eskerrik asko.